Hamalaugarren minutua pasatxo, hemen Reino de León zelaian oraindik goli gabe Atletik eta Real Madriden arteko norgehiagokan, hemen bi entrenatzaileak Álvaro Arbeloa, Real Madrideko lehen taldean egondakoa, eta Bitxor Llopis, bi entrenatzaile ondo egiten ari direnak, Igor, lan ona Álvaro Arbeloak, taldea Youth Ligeko final laurdenetan sartu du, ondo ari da baita ere bere taldean ligan, eta kopan final erdietan, eta Bitxor Llopisek ere lan txukuna. Bai, beraiek dia beren sailkapenean lehen doazenak, beren grupuetan, eta egia esan Real Madria oso talde moteretsua da, juveniletatik hasita, eta gurea ere bai, final erdi baten egotea eta ligan lehen jutia, asko esaten dago, Lezamako lanan inguruan, eta bataipat, Bitxor Llopis eta bere laguntzaileen artean iten duten lan bikain hori, Al ataque de nuevo el Athletic, recuperaba la posesión el Real Madrid, aunque de nuevo la pierde el conjunto merengue, la pelota que le llega al guardameta Mikel Santos, que como hemos comentado ha tenido una buena intervención en los primeros minutos. Ahora el Athletic que quiere amasar la posesión, pone en largo el balón el portero bilbaíno buscando a su referente ofensivo, a Chuse Vizcay, el único cambio en las filas del conjunto de Bitxor Llopis de inicio con respecto al partido de los cuartos de final. Erasoan berriz ere orain Real Madrid, Nico Paz da baloia areara sartu duena, César Palaciosekin konektatu nahi zuen, ez du lortu Nafarrak baloia kontrolatzea, eta Mikel Santosek bereganatu du. Berriz ere barkamena eskatu nahi dizuegu, lehen minutuak ez ditugulako ikusi, arazo tekniko txiki bat izan dugu produzioan, eta horregatik berriz ere barkamena eskatu nahi dizkiegu ikusle guztiei. Queremos pedir y reiterar nuestras disculpas porque no hemos podido presenciar en directo los primeros minutos de este apasionante partido. No nos hemos perdido ningún gol, así que tenemos todavía por delante muchísimos minutos para seguir disfrutando esta magnífica semifinal. Erasoan Real Madrid, atzeko lerrotik Jacobo Ramón, erdiko atzelaria baloiarekin, kapitainak jaso du Manuel Ángel Sevillarrak, lurrera jauzi da, ez dago faltarik epaianen iritzitz, epaia Guillermo Cueto amigo da, eta egaletan Javier López Candanedo eta Sergio Álvarez Pardo daude. Madrid orain erasoan Real Madrid, zelai erdian baloia kontrolatu zadi, arriskua egon daiteke, bakarrik geldituko da Mikel Santosen aurrean, zazpi zenbaki duna Gonzalo García, baina Jokos Kanpo zegoen, da Igor Arenaza, argo ikusi duzu, Jokos Kanpo zegoen Gonzalo egalekoa. Bai, egia da, bi taldeak defentsako lerrotara azkar heltzen diala, eta nahiko garbi, ikusi dugu aurreko jokaldian guk Bizkaikin euki duguena, eta Jokos Kanpo pitatu digute, eta momentu honetan beraiek ere bai, César Palacios eta Nico Paz nahiko ondo mugitzen ari dira goian, eta kontuz auki beharko dugu, zorroz markatu beharko ditugu, ikusten dugu baloia luze gabitzala jolasten, denbora guztian horretarako igual oso garrantzitsua izango litzateke bigarren baloi horreik guk berreskuratzea, eta hortikan aurrerantzasko joko bat sortzia, momentuz ez du baloi horrek lortu, baina hartzerik lortu, baina, espero dugu pixkanaka guk urduritasun horiek entzen jutia, eta pixkanaka taldea asentatzen jutia. Egia da, planteamenduan ikusten dugula oso toki ero gueko gutxi ikusten ditugula, baina beraiek jende askok akumulatze dute kanpo erritik gora. Ikuste ditugu nun dauden lateralak eta oso goian daude jolasten, ezta? Bai, kontuan izan behar dugu, Real Madrideko taldea oso indartsua dela, jokalari oso arriskutsuak ditu, esan duzun moduan, César Palacios, Nico Paz, hogei urte zazpiko Argentinako selekzioarekin aritzen dena, Paul Fortuny, adibidez, oso talde gogorra, esan dugun moduan Youth Ligean final laurdenetara iritsi da, bere multzoan, bosgarren multzoan liderra da, Atletikoren aurretik, eta kopan adibidez, Rayo Vallecano, Valencia eta Malaga gainditu ditu, beraz, Alberoaren taldea oso arriskutsua da, eta orain arriskua Atletikek sor dezake erdiraketa eskuin egaletik lehen zutoinera, baina Real Madrideko atzelariek urrundu dute baloia, jokatzen atzetik atera nahi dute
Arbeloaren mutilek, orain ritmoa mantxotu dute, atzera Pol Fortunik, Manu Serranorekin, Pintoko atzelariak eskerrera zabaldu du baloia, hortxe dago Gonzalo García, aukera ona izan du, zazpi zenbakidunak Manuel Angelekin, hor dago kapitaina, eskerregaletik erdirak eta jardezake badoa Manuel Angel, Manuel Angeli baloiak ies egin dio eta ateko sakea izango da Atletiken alde. Igor Arenaza, el Real Madrid que intenta crear peligro ahora por las bandas, está siendo superior por lo menos en cuanto a la posesión del balón, pero el Athletic se defiende bien. Sí, hemos visto en esta última ocasión del Athletic cómo hemos sacado desde abajo con Mikel, ¿no? Y hemos profundizado hasta Ingeru, y Ingeru ha podido poder hacer un buen centro. Y yo creo que podemos aprovechar esos espacios tan ofensivos que deja a la espalda, bueno, esos huecos a la espalda que deja el Real Madrid. Tenemos que aprovechar mucho con Ingeru y con Aimar, ¿no? Creo que ahí va a estar creo que el partido va a estar en pequeños detalles, ¿no? Sí, siempre decimos, ¿no? Pero es verdad, al final suelen ser jugadas que creo que ellos ofensivamente van muy arriba, y nosotros, si tenemos esa pequeña paciencia para sacar el balón, luego a la espalda les podemos pillar. Pero bueno, también se ve que ellos presionan muy bien y muy alto y muy agresivos, ¿no? En la zona del balón. Entonces, pues desde ahí a ver cómo nos asentamos. Bueno, ya son 21 minutos los que llevamos y creo que podemos estar, bueno, pues de tú a tú jugando al Real Madrid, ¿no? Que no es poco, ¿eh? No es poco, Mikel. no es poco, porque sin duda es un equipo potentísimo, lo está intentando el Athletic, saiatzen ari da, talde zurigorria orain berriz ere, JK eskuine galetik, Aingeru Olabarrieta, erdirak eta jartzeko gai ez da izan Txuz Bizkai hemen irudietan, alboko sakea lortu du Nafarrak, eta jabetza Atletikena izango da. Lehen zatiko erdia, beteko da aurki hemen Reino de Leone zelairan, oraindik goli gabe, Athletic Kluben eta Real Madridin arteko nor gehiagokan, Alemu Plazaola jarriko du baloia martxan, Peio Canalesen bila, berriz ere Alemurekin jokatu nahi zuen, ies egin dio baloia, 6 zenbakidunari eta alboko sake orain Real Madridin aldekoa izango da. Eskerregaletik jarriko du martxan baloia Josef Enriquezek, lagun bat aurkitu du, baina falta egin diote. Kontrolean, Gaizka Alboniga menorren falta adierazi du Kueto Amigo epaileak. Ez dio txartela erakutsiko, baina hor daude biak hizketan. Azkena esan dio Igor, urrengoan txartela. Bai. Bueno, baina oso garrantzitsua izan da Gaizka ikusi orain urten da, beren ari arte irten da, eta hori garrantzitsua da, ez? Gure agresibidadea ere erakusten du. Partidoaren bila joan nahi dugula eta presionatzen dugula gora arte. Horietako baten lapurtuko bagenu, ja hauren Athletic oso gertu egongo ginean. Pixkat Gaizka ikusi dugu ordoala, eta Alboniga menor abizena aterata, nik suerte eukinun bere aitakin jolasteko, bueno, bere aitakin jolasteko lagun arteko partidu batzuk, bera ni baino pixkat nagusiagoa da, Ramon, baina ni Athleticera heldu nintzenean, bera justo gazten maila honetan zegoen jolasten, eta bueno, aukera izanun batzutan lagun arteko batzuk berarekin partekatzeko, eta egia esan oin bere semea hor ikustea, kriston ilusioa ite. Bai, eta gainera garrantzitsua da Bitxore Jopisen planetan, zeren eta azken kanporaketan hasierako amaikokoan ere irten zen, baita ere Alcorconen aurka final sortzidetan gol sartu zuen, gol bakarra bat eta utxekoan, beraz jokalari garrantzitsua Bitxore Jopisentzat. Orain defentsa lanetan ari dira bere mutilak, kanpora bidaldu baloia Sere Palaciosek, alboko sakea izango da Real Madriden alde, atzera jokatu du David Jimenezek, Jacobo Ramonekin, honek Manu Serrano aurkitu du, lasai Real Madrid, baloia ukitu zelai erdian, berriz ere Jakobok, orain eskerrera aldatu du baloia, hortxe dago Gonzalo buruz, César Palaciosen bila, ari hartzean zegoen César Palaciosen semea, gogoratu César Palacios baita ere Ibarko kirol zuzendaria dela, beraz familia futbolariak ditugu gaurkoan hemen Leonen, Igor. Bai, ikusi ez, César Palacios zelan bikaina indun Numantzian eta zelan bikaina indun Eibarren, ez? Eta bueno, iten ari dan, eta egia esan, bete semea
Madrid eraman zuen, oindala bi urte. Barkatu Igor, barkatu bai, gainera bera hiltzen zen, erdiraketa hor zeioan César Palacios bera, ez da iritsi zorionez errematera, jarraitu Igor. Hori esaten ez, eta ja eramaten dau Cesarrek erdiko bidetik bi aldiz sartu da oso, eta berriz sartzen da, apurtzen dau hori, lineak apurtze ditu erdiko bidetik, eta pixka goratzen hau honek Julen Guerrero hiltzen zen moduan, ez da? Julen Guerrero ezaguna da zuretzat, kopako txapela lortu zenutenean, 12 garren denboraldian, zu beste urtebete egon zinen gazteen mailan, Julen Guerreroren ordez igotzen ziren lehen talde, gazteen lehen taldera, beraz, Julen Guerrero gogoratu, Julen Jon Guerreroren aita dela, orain Amonerbietan utzita, baina Julen Jon Guerrero talde honetakoa zen orain dela gutxi arte. Eta egia esan ikusi Julen Jon Guerrero zen handabien, atzenengo 3 partidutan 4 gol sartu ditu, 7 puntu balio izan dizkio Zornotza Amoribetarentzat eta sentatzen, baina egia da talde honetako jokalaritako bazala, eta aita eta semia eta... Kontuz erdiraketa, barkatu Igor, erdiraketa berriz ere eskuin egaletik iritsi da, eta buruka da Niko Pazek kanpora bidali du, Zutoina miazkatzen joan da bere saiakera, hemen Niko Paz, esan dugune moduan, hemen errepikapena, oso gutxigatik joan zaio baloia, oso ona izan da erdiraketa David Jimenez sartutakoa, eta gutxigatik Igor ez da iritsi lehena. Ja, bigarren erdiraketa da, eta bietan bi Real Madrideko bi jokalari sartu dira, oin Niko Paz eta Gonzalo, lehen César Palacios eta Niko Paz, horreik vigilantzia horiek zaindu beharko ditugu, errestasunekin sartu dialako, eta berriz badoaz. Adi berriro badoa César Palacios, kanpora. Orain nagusi izaten ari da Real Madrid, kanpora bidali du 10 zenbakidunak bere jaurtik, eta hemen Niko Paz irudietan, aurreko abagunea berea izan da orain ari hartetik César Palacios saiatu da hemen errepikapena ondo gainditu ditu atzelari zurigorriak, baina bere jaurtiketa ez da ona izan, hala ere Real Madrid arriskua sortzen Atletiken áreatik gertu. El Atlético quiere quitarse, sacudirse esta presión a la que le está sometiendo el conjunto merengue en estos primeros 27 minutos ya de partido, de momento sin goles. Athletic Club 0, Real Madrid 0, el Atlético quiere ganar algunos metros, aunque le dura poco la posesión en el Real Madrid, que la monopoliza en estos minutos. El balón de Aser Palacios que se marcha fuera, saque de banda para el Real Madrid. Como decimos, Igor, el Real Madrid superior en estos minutos, ha tenido varias ocasiones, las más claras, el cabezazo de Niko Paz y este remate que acaba de hacer César Palacios. Sí, encima hemos visto en una repetición anterior que pedían penalti donde estaba David Jiménez, ¿no? El lateral derecho está en el área pequeña y en el centro del área pequeña. Tenemos que tener vigilancias porque es un equipo muy ofensivo el Real Madrid, que está jugando un partido muy decente, que está llegando con facilidad al área y ahí lo sigue demostrando, vuelve a poner el centro desde el lado izquierdo, el rechace que le cae a la frontal del área artean berriz ere Real Madrid, erasoan, orain eskuinera zabaldu dute baloia, berriz ere erasora David Jiménez atzera jokatuko du, bederatzi zenbaki dunarekin, Paul Fortunirekin, atzera Tarragonako erdilariak, hortxe dago Manuel Ángel, kapitainak, berriz ere erdira jokatu du, eskuinera iritsi zaio baloia David Jiménezi, Atlético orain ondo defentsa lanetan, atzera jokatu dute Niko Pazekin, berriz hasiko da atzeko aldetik Álvaro Arbeloaren taldea, barrutik orain César Palacios, hortxe dator Nafarra, baina ondo aurreratu da Alemu Plazaola baloia aldentzeko, txut Bizkaien bila, ez du kontrola egitea lortu Nafarrak, eta berriz ere jabetza Real Madridentzat izango da, hortxe dago Jacobo Ramón, zelai erdian, Txemarekin, Valentziarrak lasai kontrolatu, eta Manuel Ángel kapitainarekin jokatu du, barrutik Palaciosen bila, lurrera Manuel Ángel, berriz ere asoan, eskuinagaletik David Jiménez, erdiraketa lehen Zutoinera, ez da iritsi, eroso, errematera gainera aurreratuta zegoen Niko Paz, Argentinarra, baloia kanpora joan da, baina
ez banago oker Igor, jokoz kanpo zegoen, adierazei du epaileak aurreratuta zegoela, bai. Bai, ikusten za. Hemen errepikapenean argi gelditu da. Bai, eta garrantzitsua da guk baloia lapurtzen dugunean lehengo pase hori, momentu hori baloia ez galtzea, eta ikusi dugu Plazaolak txusekin jokatzeko ordu horretan galdu izan duela. Eta gero beste badako lehengo baloiak ez ditugula erabiltzen. Nik uste dut urduritasun kontu badala eta poliki jongo gehala, baina egia dela Real Madrid oso askar eta oso ari mobitzen dula baloia, toke gutxitan, ez dako jokalariak baloia hanketan denbora asko, baina bai oso goian gora eramate dutela, ez? Eta gero jende askokin heltzen da. Bai. Oso jende askokin heltzen ari da. Orduan horren nahi dago esan, atzean momenturen baten aukiko dula gure aukera. Aber txuz, zeiten duen atezainako. Atezaina oso lasa iritsi da baloi horretara, baina Atletik kontraerasoan Madrid sorpresa hartzen saiatzen ari da, orain Canalesen baloi berreskurapena, Pello Canalesek baloia lortu du, irriste egin du sortzi zenbakidunak, pena izan da, baina oraindik jabetza Atletikena da, hortxe dago Aingeru Labarrieta, Arabarrak atzera jokatu du, Alemu Plazaolarekin, hortxe dago Basauritarra, barrutik Arredondo aurkitu du, berriz ere Alemu Plazaola, bere zelaian atzerago, Ander Fernández aurkitu du, hemen erdiko atzelari Getxoztarrak, barrutik Arredondorekin, berriz ere Ander Fernández, orain Real Madriden presioa ez da hain bizia, eta horrek Atletiki atzetik jokatzea ahalbidetzen dio. Hor Mikel de Santos, atezainak luze joko du orain Bizkairen bila, baina ez dio jabetzak iraune Atletiki, hor daukagu arazoa, Igor. Bai, baloi luzeetan jolastun dugunean, euneko portzentaia handi baten beraiena da, eta azkar urtetzen dira, guri ebatzen gaitu urtetzen eta beraiek espazio dute kanpo erdian baloia mugitzeko. Lehengo baloi hori irabazten badu, asko irabazita eukiko dugu, baina momentuz ez gea gai, eta bueno, hori konpontzen saiatuko gea eta konpontzen duen, ezta? Egia da, Madriek oso ondo eta oso azkar mugitzen duela baloia, Real Madria da, badakigu zer dan, baina gu hor gaude, ezta? Garrantzitsua da eta final erdi bada, orduan, horregotiak jak merituako eta aukerak izango ditugu. Bai, noski baietz, finalerdira iritsi da Atletik Real Madridekin batera, eta bigarren finalerdia arratsaldeko 8:00 hasiko da Deportivo de La Coruña eta Unión Deportiva Almeriaren artean. Partida guztiak hemen izango dira Reino de León zelaian, finala larun batean, 4:00 irabazleen artean. Orain en Madrid erasoan, ataca el Real Madrid, lo hace de nuevo por los costados, por las alas, era Manuel Ángel, quien combinaba con Nico Paz, de primeras todo el conjunto de Álvaro Arbeloa, que de momento está siendo superior en cuanto a la posesión, también en cuanto a ocasiones, pero el Athletic que aguanta este resultado de momento sin goles, Athletic Club 0, Real Madrid 0, Real Madrid erasoan, eskuina galetik berriz ere, hor dago David Jiménez, atzera jokatu du bere kapitainarekin, Manuel Ángel Sevillarrarekin, atzerago Jacobo aurkitu du, Jacobok Manu Serranorekin, Manu Serranok zera erdia gurutzatu dezake, Txema aurkitu du, hortxe Valentziarrak orain Jacoborekin jokatuz, Jacobok Nico Pazen bila, baina ondo aurreratu da Ser Palacios, Atletiken berdeskurapena badi Aimar Bikandi, golegile nagusiak, Aimar Bikandik arriskua sor dezake, Aimar Bikandik lo hartu du, ez du pasea ondo eman, eta gainera lurrean gelditu da zazpi zenbakiduna, kontraerasoa ona zen Igor, baina azkenean erabakia ez da ona izan Aimarrena. Bai, hasiera baten guk jende gehiagokin gindoa zelako, egia da Real Madridek atzeraka korrika oso ondo indula, baina gure aukera izan dugu, hasiera baten lau bi kontra goazen, eta hor berriz... Adi berriz ere, barkatu Igor, Arredondo berreskuratu baloia, ez da iritsiko, azkenean, ze pena ez da iritsi, baloi hartara, ondo ibili da Manu Serrano baloia aldentzeko, baina ondo ari da orain Athletic, bi baloi jarraian berreskuratu ditu, bere presioa pizkat aurrerago egiten ari da, eta gutxienez, Real Madrid ez badago erasoan, ez da albiste txarra, Igor. Bai, eta ja 34. minutua dela, ezta? Eta gu kanpuerdian beraiepe ez dutela hain ongi jarraituko
abiadura horrekin, teknika horrekin, ez? Eta pixkanaka beraiepe, paseren batero beste faiatuko dutela. Eta hor aprobetxatzen badu, hori, lehen esan duen moduan. Egia da ikuste dutela labankor dauela, zelaia, ez? Labantzen dabiltza, irristatzen dabiltza, bai gureak, bai Real Madrideko jokalariak, eta olakoren baten hori, baina ze askar mugitze duten, baloia, berriz. Galetik hor David Jiménez, ondo aritu da Serre Palacios defentsa lanetan, baloia lapurtu dio Garbi eta Atletikena izango da horren jabetza Txus Bizkai, falta egin diote, alaxe da, alaxe adierazi du epaileak, falta beraz Atletiken alde, 10 minutu falta dira, atxeden aldira, iristeko oraindik goli gabe Atletiken eta Real Madriden arteko neurketa politonetan. Atletikek jarriko du baloia martxan hemen errepikapena. Kamisatatik tiraka Manu Serrano. Falta argia. Baina ikusi nun indun, Bai. Ikusi. Eskerreko zentrala izan da. Eta norarte etorri den. Norarte ez. Horren nahi dago esan, badauela bere bizkarrera espazioa eta hor landu beharko dugula. Eta aukiko dula gure aukerak. Egia da ikusten duenien Manuel Ángel baloia moitzen askotan edozein tokitan agertzen da, eta txemak sostengua egiten diotela, ez? Hiruko defentsakin urtetzen dira, eta Manuel Ángel ibiltzen da pixkat desekilibratzen. Bai, mugikortasun handia daukate jokalari guztiek. Bai, eta ikusten dabe Gonzalo eta Polbe sartzen diala barrura, delantero hor berriz? Bai, adi, barkatu Igor, zeren eta Gaitz Kalboniga menorrek baloia berreskuratu du, hortxe Aingeru Labarrieta, erdirak eta jardezake penalti puntura, Txus Bizkairen errematea ez da iritsi Nafarra, baina Atletiko orain Real Madriden areatik gertu berriz ere baloia berreskuratu dute Zurigorriek, hor dago Arredondo, eskua eskatu dute Atletikeko jokalariek, ala ez du adierazi epaileak eta Real Madrid kontraerasoa zioa, baina Atletikek baloia berreskuratu du, Ser Palacios Txut Bizkaiden bila, falta egin du Nafarrak, azkenean bikandi zen eta baloia berreskuratu du, hala ere ez du Txut Bizkairekin konektatu, baloia Real Madridena izango da orain. Atzean hor Paul Fortuny, begira nun dagoen Paul Fortuny, Egaleko jokalaria eta orain defentsa lanetan. Ikusi hor, ze talde konprometitua eta langila daukan Real Madridek. Bai, ikusten da, ikusi nun dauden Josef eta David Jiménez oso goian, estremo bezala daude, Egaleko aurrelari bezala. Horrek ikusten da zelan defentsa eta kanpo erdiko distantzia egiten duen, baina beraien artean baloia espadute oso ondo mobitzen, momenturen baten lapurtuko dio eta aukera hori aukiko deu. Egia da, horrek eraintzen gaituela gu asko mugitzen, asko korrika asko iten ari gera, baina momenturen baten ebatuko deu zen. Nik uste taldea bi lerro hauekin oso ondo kokatuta dauela. Sendo ikusten da taldea. Bai, orain hauek dira arriskutsuak. Adi, barkatu Igor hor da, eskerre galetik baloia atzera eta erremateak Ander Fernandezen gorputzean jo du, eskerre galetik Real Madrid berriro arriskua sortuz, ez da errematea ona izan eta zorionez Ander Fernandez hore ATP-an zegoen bere gorputzarekin gola ekiditeko. Berriz ere Real Madrid lerasoan, zelai erdian Txema Andrés, eskerrera jokatu du hortxe dago Manu Serrano, erdiko atzelaria, arerioaren zelaian, ia Real Madrid losoa, arerioaren zelaian, hori ere kontuan hartzekoa da, Igor. Bai. Horregatik esaten dugu, lapurtzen duenean, orain ere induen lehengo jaurtiketa, ez da bape hona izan, ez? Pixkatek baloia gainetik kentzen ari gara, bai egia da, aura, beraiek asko presionatzen digutelako eta zailtasuna jartzen digutelako, baina lortzen badu pase hori hona izatea, lehen esan duguna, ez? Gure aukerak izango ditugu. Ni asko gustatzen ari zait. Barkatu Igor, Manuel Ángelen jaurtik eta area hartzetik kanpora joan zaio kapitainari, saiatu da 8 zenbakiduna, baina ez da ona izan bere jaurtik eta teko sakea Mikel Santok martxan jarriko du. Bai, hori oso, egia, orain aria kanpoko jaurtiketa bat aukidu beraien kapitainak, eta ikusi zelan heltzen dian, bost aria barruan. Honetan ikusten dugu argi eta garbi bost jokalari aria barruan. Josefe baloie ona jarri dio atzean bere taldekidari Manuel Ángel bera izan da. Sortzen zenbaki duan hemen berriro errepikapena.
talde oso landua Arbeloarena, eta ondo egiten ari da gaure arratsaldean hemen Leonen, Igor. Bai, oso lan talde landua, esan duzun moduan, Mikel, eta arrisku handiakin, eta gero mugikortasun oso handia dute gorantz begira, eta lehen esan duna, oso... Adi barkatu, galdu egin du baloia Alemu Plazaolak, arriskua egon daiteke hor Real Madrid erasoan, Niko Pazen jaurtiketa ez da ona izan zorionez, eta teko sakea izango da, baloi arriskutsua galdu du Alemu Plazaolak, eta Real Madridek jokaldi honetan ez du asko barkatzen, kanpora bidali du Argentinarrak, Santa Cruz de Tenerifen jaio zen jokalari hau, baina Argentinarekin nazioarteko partida jokatzen ditu arrobi mailan, eta jokalari, etorkizun handiko jokalaria da Niko Paz, hogei zenbakiduna, noizean behin eta sarritan, esango nuke, Real Madrid Castillarekin aritzen dena, Primera Federación mailan. Atlético orain erasoan, quiere responder el Athletic al dominio del Real Madrid, atacando ahora por el sector diestro, juega Pello Canales atrás, para el capitán, para Mikel Montero, este combina por dentro con Gaisca Albóniga Menor, recibe por dentro a Redondo, puede haber peligro, levanta la cabeza el 18, otea al horizonte y juega hacia la izquierda con Aymar Vicandi, buscaba de nuevo la incorporación al ataque de un compañero, el balón que lo despejó la zaga del conjunto madridista, saque de banda para el Athletic, alboko saque izango du, Bitxor Jopisen taldeak 5 minutu falta dira, atsedenaldira iristeko, erasoan orain Athletic, aria barruan Txuz Bizkai, ez dute elkar ulertu, berak eta Aimare Bikandik, alboko sakea izango da, Real Madrilen alde hemen Txuz Bizkai, aldaketa bakarra egin du Bitxore Jopisek, Txuz Bizkai sartu da Asier Hierroren ordez, aurreko kanporarekin alderatuta, beraz talde honengan konfiantza handia dauka entrenatzaileak, baina gogoratu baita ere aulkian Erik Gamen ordezko atezaina, Joseba Ituarte, Asier Hierro, Urtzi Albizua, David Osipov, Joel Baigorri, Pello Huestamendia, Kerman Junkera, Anderibai Bark eta Daniel Belategi daudela. Erasoan berriz ere Athletic, baloiak ies egin dio orain talde zurigorriari, hemen Aingeru Olabarrieta, Luiaondoko jokalaria, alboko sakea martxan berriz ere, Real Madridek atzetik hasiko du jokaldia. Hor dago Manu Serrano bai esan, Igor. Bai, ikusten dugu eselan urtetzen dian, eta guk gora goaz, ezta, bi jokalarikin, garrantzitsua izango litzateke erdiko euskarriak baloia esartzea, baina orain oso ondo gaude, eta pixkat aurreratu dugu, eta... Nabari da taldeak aurrera pausu eman duela. Bai, ezta, eta Mikel, nik uste dute poliki-poliki, bagoazela, ez da erresa, hori da. Hor, eta hor? Ez da erresa, zen eta zelaia handia da, ingurua, testu ingurua ez da doituta jokalariak hainbeste jenderekin jokatzen, zelaia handi batean, eta hori bere kontuan hartu behar izan da, zure garaian, Igor, ez zeuden hainbeste telebista, hainbeste gauza, orain denok ikus dezakegu zer egiten duten gude gazteek, horrek ere tentsio puntu bat ematen die jokalariei. Barkatu, Adi, baloia berreskuratzeko zorian, Athletic, hor dago Pello Canalesek, lortu du barrikakoak, Adi, arriskua egon daiteke, aria barruan Pello Canalesek baloia penalti puntura, ez da iritsi errematera, bere taldeekidetako inor, hemen Aimar Vicandi, se lamenta Aimar Vicandi, buena acción del Athletic que ha estado a punto de hacer el primero, buena recuperación de Pello Canales, el balón con veneno al punto de penalti, no llegó Aimar Vicandi, ez da iritsi zazpi zenbakiduna, baina esaten dugun moduan Athletic, hobeto ari da minutu hauetan, Igor. Bai, lehenengo zatia amaitzar dago, eta guk beraien zelaian gaude, ezta? Egia da, oin kontuz auki behar dugula, beraiek askar urtetze dutelako. Lehen gure oi hartzunan inguruan eta gaur egun ze jasan behar duten gazte hauek 18 urtekin, guzti hau da, ez? Berriz ere, barkatu, Igor, baloia aldaratzea Real Madrileko jokalari bati iritsi zaio, hain zuzen ere, Cesar Palaziosi, baina bere erramatea gora joan zaio, esaten zenuen moduan, arriskua sortzen dute kontrarasoan ere Real Madrilekoek, eta hemen adibide argi bat. Bai, eta gero konturatu geha, ikusi zelan... Bai, hemen errepikapena, Atletiken aukeraren errepikapena, ze pena ez da iritsi, oso gutxigatik errematera, ona zen, ideia Pello Canalesen ideia argi bili da barrikako erdilaria, baina ez da iritsi, Gaizka Albóniga Menor zen, penalti puntuan zegoena,
baina hori da bidea, Igor. Bai, hori da bidea, eta hori bai ez, atzenean telebistan zuzenian partido bat izatea, Atletiken kamiseta defendatzea, zelai handi baten ikusle desentekin, Real Madriden aurka aliziente guztia ditu, izateko partido on bat ez, eta batzutan hori guzti hori kudeatzea zaila izaten da, eta bueno, baina momentuz ematen dugu, hor gauzela eta hor gaudela eta bueno, heltzen ari garala eta hau disfrutatzeko da. Hori da garrantzitsuena. Maila hauetan egia da badaudela lehiak eta txapelketak, baina garrantzitsuena jokalariak ezitzea eta alba da alik eta gehienak lehen taldera edo futbol profesionala iristera. Bai, hori da garrantzitsuena, ez? Lehen oroitzapenetkin eta zigea eta... Barkatu Igor, amaitu da lehen zatia, ez gara iritsi 45. minutura eta epaileak Kueto amigok bukaera adierazi du beraz golik gabe. Iritsi gara atsedenaldira, Athletic Clubek huts, Real Madrid huts, hemos alcanzado el descanso, el Ecuador del partido, en caso de que no haya prórroga como en la anterior eliminatoria, sin goles, empate a 0 entre Athletic Club y Real Madrid. Igor Arenaza, valorazio txiki bat lehen zatiaren inguruan, Real Madrid agian nagusi izan da, jabetza gehiago izan du, baita ere aukerak garbienak bereak izan dira, baina Athletic sendo dabil eta adi. Bai, utz eta utzeko emaitzara egingoa saltzen aldira, hori da garrantzitsuena, ez dut goli jaso, egia da beraiek oso talde hona dela, oso mugikorra dela, teknikoki oso hona dela, abiadura handia ematen dion talde badala, oso ofensiboa, jende askokin heltzen dana, ausardi handiarekin botatzen dula porterira, ikusia izan du 4-5 jaurtik eta bota dituztela aria kanpotik, ez dutela lotzarik botatzeko, Mikel Santosep gelditu pare bat edarrak egin ditu, baina bueno, hor gaudela, partiduan gaudela, eta hori da garrantzitsuena, ez? Eta guk aukeraren bat aukitzen dugunean, urtengo garela, hemen gabiz ikusten zelako gelditu edarra egin duen Mikelek, eta bueno, bai, eta orduan horixe. Nik uste dutela partida zabali dagoela, parkatu Mikel, bai. Hori da, bai, hemen ikusten ari gara lehen zatiko jokaldia adierazgarrienak, aukerak Real Madridenak, gu 15 minutu barru itxuldiko gara, vamos a volver dentro de un cuarto de hora, cuando estamos repasando las mejores ocasiones de los dos equipos, regresamos con el partido, con la segunda mitad de momento de este Athletic Club 0, Real Madrid 0, 15 minutu barru itxuldiko gara, oraingoz, golik gabe, Reino de Leonen, Athletic Club huts, Real Madrid huts, gero arte! Oso pozik nago eta ilusio handia ematen dit hemen jarraitzeak. Al final las condiciones que tenemos yo creo que son únicas y bueno, yo creo que es un lujo de entrenar aquí en Lezama, que lo tenemos todo y yo creo que las condiciones que hay aquí pues no hay en cualquier club. Sí que es verdad que los inicios fueron un poco complicados. Tomé la decisión de irme cedida porque en su momento pensaba que es el momento adecuado de dar el paso a intentar jugar en primera y coger confianza. También es verdad que llegué un poco con miedo a ver qué va a pasar, a ver si voy a tener los minutos que me gustaría tener aquí en el primer equipo y bueno, la verdad es que se me ha ido bastante bien y estoy muy contenta de tener los minutos que tengo. El Athletic, con la filosofía que tiene, pues tenemos jugadoras que llevan aquí años y bueno, hay un ambiente familiar y estamos muy unidas todas y yo creo que eso es lo especial. Puede ser un proyecto bastante ambicioso porque al final sí que es verdad que tenemos un equipo bastante joven, yo sí que veo que hay mucha mejora en el equipo, tenemos mucho talento y que al final creo que las jóvenes también van creciendo y se van asentando en el primer equipo y yo creo que eso nos va a aportar bastante alegría y calidad. Gogor lan egingo dut klub honetan, emandako konfidantza itzultzeko. Bien.
Bien, bien. Pablito. Bueno, me dices cuando. Achopo, zorionak. Esta que es para abajo, ¿vale? Se ha bajado. Poneros aquí, chicos, si no os importa, por favor. Ángel, poneros aquí, por favor. Ponte en medio, Ángel, ponte en medio. Es que yo... Dame. Me ha dicho yo, pero digo, no sé por qué, si ya era... ¿Seguro que están dos? Espera, echaron Mercedes. Uy, tío. Sí, pide un buen deseo, Ángel. Mirar un momentito aquí, por favor. Eso es. Cuando quieras, Ángel. Bueno, pues el deseo hoy traerme un buen resultado. Eso es.
Conoces la diferencia entre un erudito y un sabio, un jefe y un líder, una profesora y una maestra, y entre un objeto y una obra de arte. No sabes cómo llamarla. Bueltan gara Reino de León futbol zelaitik, gazten mailako kopako lehen finalerdia jokatzen ari da Athletic Club eta Real Madriden artean, oraindik golik gabe, lehen zatia golik gabe amaitu da, ha terminado sin goles la primera mitad, va a sacar de centro ahora el Athletic, seguimos aquí en directo en el canal oficial de YouTube del Athletic cuando son las 5:31 de la tarde, en compañía de Igor Arenaza, un hombre que sabe también lo que es jugar este tipo de partidos, badakizu Igor, zer den maila honetako partida jokatzea, hasi da bigarren zatia, iritsi zinen finalera, badaukazu txapela, gazteen mailako kopako txapela, 91-92 denboraldian, beraz, esango dugu badaukazula esperientzia honetan, ez? Egia esan behar badizut, talde horretako partaide nintzen, baina beheko taldean, beheko juvenilan jolasten nun, eta finalerdiak artetana jolastu nun, eta finalean ez nun parte hartu, ez da, un tal Julen Guerrero... Me suena de algo, bai. Sí, ¿no? Bajó de esto, del Bilbao Athletic, porque estaba jugando con el Bilbao Athletic y jugó la final, de hecho metió el gol, y luego nos empató el Betis, pero tuvimos la fortuna de ganar... Adi barkatu Igor, erdiraketa, ona zen, Aingeru Labarrietaren erdiraketa, arriskua da, oraindik area barruan, errematea kanpora! Txus Bizkairen errematea kanpora joan da, aukera paregabe izan du Athleticek markagailuan aurre hartzeko, ona jokaldia eskuinegaletik Aingeru Labarrietarena, baloia luze joan da, baina berriz ere erdiraketa eskerregaletik iritsi da, eta gizon honen Txus Bizkairen buruka da gutxigatik kanpora irten da, ondo hasi da Athletic Igor bigarren zati hau. Oso ondo. Beti Real Madrid bildurra sartzen hastea oso garrantzitsua da eta beraiek be kontutan hartu beharko dute. Egia da lehen esan du Aingeru eta Aimarren potentziala eta hanka desberdinekin zentratziak, barruraska zentratziak badaukula bere arriskua eta hor auki dugu. Guratu behar da Txus Bizkaik aurten 16 gol eramate ditula eta oso aurrerari erreferentean bezain goleatzailea dela, orduan aprobetxatu behar du bere altura, bere presentzia eta holako beren baten, zutoinetik barruraz doan, zareraz doi joan baloi hori, baina holan bigarren zatia holan astea be, konfiantza emango digu. Hori da, Bizkaik eta Bikandik, 16 gol daramatzete bakoitzak, beraz, golegile nagusiak zelaian, oraingoz protagonista izaten ari dira bigarren zatian, orain Real Madrid erasoan, quiere contrarrestar el Real Madrid el ataque por el costado diestro, el centro lo atrapa sin ningún problema Mikel Santos atezainak baloia jaso du eta luze jo du, denbora galdu gabe, Aingeru Labarrietaren bila, hor dago zelai erdian galdu egin du baloia arabarrak, Madrilek berreskuratu du baloia, eta atzetik hasiko da Álvaro Arbeloaren taldea, hortxe dago Txema zelai erdian, Txema Andrés, eskuinera zabaldu du baloia, berriz ere, atzetik Real Madrid, zelai erdian, hortxe Manu Serrano jaso du baloia, berriz ere, Txemak Jakoborekin,
Barrutik aurkitu du orain lagun bat, Real Madridek eskuinegaletik ari da erasoan Arbeloaren taldea, barrutik sartuko da orain erasoko jokalaria berriz ere Manu Serrano eskerrerago zabaldu du, hortxe dago Jusef que Alemu Plazaola gainditu nahi du, hortxe dago Jusef que trataba de trazar la diagonal, recupera César Palacios, juega hacia la derecha, donde emerge la figura de David Jiménez, como siempre omnipresente desde el costado diestro, ahora la perdió, recuperó el Athletic, erasora berriz ere talde zurigorria, luze jo dute, Aimar Bikandiren bila, hortxe dago Txus Bizkai baita ere, baloia berreskuratu du Nafarra kondo, orain kontra erasoa egin dezake Atletikek, arriskua egon daiteke, Olabarrieta area barruan, beste zutenetik dator lagun bat, Olabarrietaren jaurdik eta kanpora joan zaio Amar zenbakidunari, baloia gutxigatik, zutoinetik kanpora joan da, baina berriz ere abagune bikaina Atletikentzat, hemen errepikapena, ondo iritsi da eskuinegaletik Aingeru Olabarrieta area barruan sartu da eta bere eskerka da oso gutxigatik Igor kanpora. Bai, eta oso importantea Atletika lau jokalarirekin heldu dela aria barrura, eta bigarren zutoinean beste hiru taldekide zitula, baina berak erabaki hori hartu du intentzio guztiarekin, eta baina garrantzitsua da ja irteretan eta jokalari desentekin ari girela heltzen beraien ariara, 4 minutu eramate ditugu, eta importantea da bi aukera garbi izan ditugula, ezta? Bai, oraingoz bigarren zatia, lehena baino askoz hobea izaten ari da Atletikentzat, orain berriz ere baloia berreskuratu du Mikel Montero kapitainak, Mikel Santosekin, Mikel Santos beltzez, Iribarri ere omenaldia, polita izan da, egin dioguna asteburu honetan Jose Angel Txopori. Nik uste dut gainera merezitakoa, Jose Angel guretako ikurra da. Barkatu Igor, berriz ere erasoan Real Madrid, kanpora bidali du Cesar Palaciosek, jarraitu. Bai, guretako ikurra da, ez? Guk gure filosofian Atletika esaten dugu senyorio badala, eta bera senyore bada, ez? Gure balore guztiak aski ondo errepresentatzen ditugu, ero guk bere balore guztiak errepresentatzen ditugu. Gero jokalaren moduen eredua zan, ez? Oso mundu guztian ikusi dugulako bere pertsona, bere gizatasuna zein handia dan. Eta gero beste irudia eta gero beste bat eredua da, eta Euskal Salendako guretako Euskaldun dondako oso ikur berezia da. Orduan, hiru atal horiek sortzen baitzugu, urteten da Jose Angel Iribartxoko, ez? Besarka handi bat mendik, orain baloia berreskuratu du Atletikek, ez da iritsi Jusef eskerregaletik, beraz, jabetza Atletiki dagokio, hemen Álvaro Arbeloa, munduko txapeldun, Europako txapeldun, eta hainbat garaiku Real Madridekin lortu ostean, orain arrobiko teknikari moduan, bere galetik Alemu Plazaola jarriko du baloia martxan, 51 minutu bete dira dagoeneko hemen Reino de Leone zelaian, oraindik utxean, lehen finalerdian, gazten mailako kopan gaude, Atletik Klubek utx, Real Madridek utx, Atletik erasoan, berdinketa desegin nahi dute Bitxore Jopisen mutilek, hemen berriz ere, erasoan eskuinetik Aingeru Olabarrieta, atzera jokatu du Alemu Plazaolarekin, presioa di, baloia berreskuratu dute Real Madrideko jokalariek, César Palaciosek baloia ari hartzera, baina argi ibili da, Aser Palacios baloia kanpora bidaltzeko, ondo ere lan, defentsa lanetan, Aser Palacios, baloia berriz ere Real Madridena izango da, gizon honen taldearena, Álvaro Arbeloaren taldearena, baina ondo defendatu du jokaldi Atletikek, berriz ere erasoan Real Madrid, hor dago César Palacios, eskuinera zabaldu du, bere lagune David Jiménez aurkitu du aria barruan, adi arriskua egon daiteke, Gonzalo ez du baloia kontrolatu eta Atletikeko atzelariek aldendu dute arriskua, bakarrik dago Txus Bizkai contra el Mundo, la va a perder el Navarro, además comete falta sobre Jacobo Ramón, baloia Real Madridek berreskuratu du, berriz ere erasora talde madrildarra, zelai erdian, hortxe dago Manuel Ángel, eskerrera zabaldu du Sevillarrak, Jusuf aurkituz, Jusufek barrutik Gonzalo aurkitu du, berriz ere Manuel Ángel, burua altxatu eskuinera orain jokatuz, baloia ondo iritsi zaio bere taldekideari, baina argi ibili da berriz ere Aser Palacios baloia berreskuratzeko, baina orain kontrolpean eta bere
lagun Aimar Bikandirekin jokatu zara ere, ez dute elkar ulertu Aimar Bikandiek eta Txuse Bizkaik, beraz baloia berriz ere Real Madrilena da. Esan Igor. Bai, ikusten dugu hor hiru defentsakin jolaste dutela, eta gero Josef eta David Jimenez parkatu ze goian egoten dian, ez? Eta orduan edozein aldaketa luzekin beti superioritate iteozku, ero behintzat harrapatzen gaitu beti bat kontra bat. Hortxe doa berriro, barkatu Igor, erdirak eta penalti puntu da. Hortxe zetorren errematearen bila eta gainera lortu egin du errematea egitea Cesar Palaciosek, ez da zehatza izan eta teko sake izango da beraz Atletiken alde. Hemen errepikapena berriz ere jokaldi berbera Real Madrilek, egaletatik erdiraketa eta atzetik jokalari askorekin iristen da Álvaro Arbeloak zuzentzen duen taldea. Hemen ikusi dugu berriz ere errepikapena. Eta bere errematea, zorionez Igor, ez da ona izan, baina arriskua hortik dator. Bai, egaletatik dator, eta gainera jende asko akumulatzen du, ero sartzen du barruan, zelai barruan, ero gure area barruan Real Madridek, eta aukerakin rematatzeko, ez da. Baina, bueno, hor gabiltza eta jarraitzen dugu. Gauza bat aldatu da, bueno, orain beraie dute baloia. Bai, orain berriz ere erasoan Real Madrid, berriz ere gola bilatu nahian Cesar Palacios, Niko Pazekin jokatu du berriz ere Palaciosei iritsi zaio aldaratzea, Paul Fortuniren saiakera kanpora joan da berriz ere, gertu izan du gola talde madrildarrak, baina oraindik utxean markagailuan, bitaldeak bizirik 54. minutua bete da dagoeneko hemen Reino de Leonen, gogoratu kopako finalerdia dela hau, gazteen mailan baita ere gizonezkoen lehen mailan finalerdian Atletik Osasunaren aurka jokatzen ari dela, markagailoa irauli behar dugu, bigarren partidan, gainera ordu bete lehenago izango da, apirilaren 4 asteartean, eta emakumezkoen kopan baita ere bihar, 7:25 gutxietan, Taxoaren Osasunaren aurka baita ere, partida bakarrera Igor, gaur gainera martxoak 8 izan da, baita ere garrantzitsua da, Iraia Iturri zuzendutako neskentzat partida hori Igor. Bai, oso garrantzitsua hemendik lehenengo eta behin zorionak emakume guztie, beraien eguna da, eta gero gure taldeko Barkatu! Errematera ez da iritsi! Aimar Bikandi jaselonako aukera izan duen bilbotarrak, hemen Bitxor Jopisen txaloak erdirak eta ona zen, ondo ibili da Aimar Bikandi baloi hartara iristeko, baina ez du asmatu errematean, sekulako jokaldi Atletikentzat eta bagune paregabea izan du Atletikek aurrea hartzeko, hemen errepikapena, lehen zutoinan bakarrik sartu da Aimar Bikandi, baina ez da iritsi gutxigatik, Igor, hobetzen ari da Atletika, berriz ere Bizkaik baloia lapurtu nahi du areatik gertu, orain nagusi Atletik bigarren zatian, esaten ari ginen Atletik bizirik kopa guztietan, lehen emakumezkoen taldean, gizonezkoen lehen taldean, gazteen mailan, beraz lana ona izaten ari da. Nik uste dut oso zona izaten ari dela, emakumezkoak behar dute Taxonarren, zuk ezaguzu moduan, Mikel, partidu garrantzitsua da, irabaztetik datoz, gainera kanpuan, bi eta utzeko iraulu zuten Sporting de Huelvaren aurka, beharrezkoa zuten, eta orain espero dugu, Adi barkatu, berriz ere Real Madrid baloia berreskuratu du, epaileak abantaila eman du, berriz ere Real Madridek aukera dauka, baina ondo aldendu dute arriskua Atletikeko atzelariek, eta orain korrika irtengo da eskerregaletik, Aimar Bikandi, atea itxi dio Jacobo Ramonek, hala ere baloia Atletikentzat izango da, eskuinegaletik hor dator, hain gero Olabarrieta kamar zenbakiarekin ordoa aurrera, metroak irabaziz, Peio Canales aurkitu du, Peio Canalesek erdirak eta jardezak betik egin du barrikakoak, baina Real Madrilen atzelariek baloia aldendu dute, berriz ere orain baloia kanpora doa, baina norbaitek arazo fizikoren bat daukalako, hemen errepikapena, lurrean gelditu da Lemu Plazaola, baita ere Josef, hiru zenbakidunak baloia atzera jarri du, baina min hartu duela dirudi, hemen berriz ere errepikapena, argi dagoena da, Igor, jokoa eten dela. Bai, jokoa eten du epaileak, bueno, Atletiko gure taldeak kanpora bota du Norbait Zabalako lurrean, berriz jokoan dago, eta espero dugu
pena izan da. Baina, bueno, bai, iraian taldiak aberbiar suertu daukon, final erditera pasako zen, gazte mailako Final Four horretara ero, berdina izango da. Hori da. Eta gero lehenengo taldea, bai, espero egun gure txian, iraultzea emaitza eta beste final baten egotea. 125. urtea da, amestu behar dugu, eta ametsak hori izango zian, ez? Kopan gure... 25. 125. urte hurrenean, bai? Bai, eta 10. eta neskina lortzia. Eta lehena. Lehena. Amestu dezagun, esan da gelditu da, Bai, hori lortzen badeu, ja... Adi berrira ere erasoan Atletik, ordoa, Bitxor Jopisen taldea, orain berriz ere 6 jokalirekin erasoan Atletik, ez da iritsi kontrolera Pello Canales, baina esaten ari garen moduan, bigarren zati hau, zati honi ondo ekin dio talde bizkaitarrak, aukera desente izaten ari da Bitxor Jopisen taldea, eta garrantzitsuena ez da Real Madrid lehen zatian bezain beste iristen ari. Bai, hori da, ez. Ematen du presentzia gehiago dukula behien arian, eta presentzia ez bakarrik jokaldietan, baizik eta jokalariekin ere bai, ez. Eta hori garrantzitsua da, oraingo hontan 6 kontatu ditugu, azkenengo pasia ez da egokia izan, baina... Ordoa berriz ere Real Madrid erdirak eta bigarren zutoinera aderatzea eta gola. Gola, Real Madriden gola. Azkenean iritsi da 60. minutuan Niko Pazek Real Madrid aurretik jarri du markagailuan, aldaratzea area ertzera iritsi zaio Santa Cruz de Tenerifen jaiotako, baina Argentinako familia daukan jokalariari, eta beraz Madrildarrak aurretik jarri dira markagailuan, Niko Pazen gola, Athletic Clubek huts, Real Madridek bat. Se adelanta el conjunto merengue, marca Niko Paz, el hispano-argentino que ha cazado una pelota en la frontal. Y cuando mejor estaba el Athletic, Igor Arenaza, el Real Madrid que asesta un golpe durísimo. Esto parece el primer equipo del Madrid, ¿no? Cuando parece que estás dominando el partido y estás mejor, es cuando aparece pues, las virtudes que tiene unos jugadorazos importantes y en 3 toques pues te meten un gol. La definición es muy buena, es un zurdazo de Niko Paz. Bueno, este viene también de familia futbolera, Pablo Paz su padre, entonces pues bueno, lo que creo es que tenemos que seguir igual porque vamos a tener nuestra oportunidad y seguir, que todavía falta media hora y pues esperemos que podamos esto. No seremos gafes, ¿no, Miquel? Hemos hablado ahora de títulos y a ver si esto, a ver si podemos darle la vuelta. Todavía quedan muchos minutos, algo más de media hora, porque seguro que habrá tiempo añadido en esta segunda mitad. Queda tiempo, por lo tanto, para intentar revertir la situación, intentar darle la vuelta al marcador. Denbora aurretik daukagu oraindik markagailuari vuelta emateko, kolpe latza izan da. Zen eta ondo ari zen Athletic bigarren satian, baina alaxe da futbola eta aurrean Real Madrid bezalako talde bat izan da, gerta daitekeen gauza bat da hau, Igor. Bai, eta garrantzitsua da oin taldea kompakto eta batera egotea. Ez apurtzea. Ez apurtzea, hori da. Arriskua sortu behar digutelako, konfiantza dutelako eta... Bai, orduaz berriz barkatu Igor, baloia bigarren zutoinera, ondo aldendu dute arriskua atzelariek, bai, herriz ere jabetza Real Madrid dagokio, hortxe dago Manu Serrano, Pintoko atzelariak, Manuel Angelekin jokatu du, berriz ere atzera, hor dago Manu Serrano, que lasai orain aurretik dago bere taldea markagailuan, ez dauka inolako presarik Real Madridek, hor dago Paul Fortuny eta Arragonako jokalariak eskuinera zabaldu du David Jiménezek erdirak eta ondo aldendu du arriskua Mikel Montero kapitainak, berriz ere baloia Real Madrideko jokalariei, iritsi zaio hor dago Manuel Angel Sevillarrak gizkin egin nahi du, badoa eskerrerantz, ordoa sortzi zenbakiduna, baina ondo itxi dio bidea Pello Canalesek, barrutik ala ere aurkitu du Gonzalo, que se quiere marchar de hasta 3 rivales, no lo consigue el 7, pero recupera de nuevo la posesión el conjunto merengue. Ahora el Athletic está algo aturdido por ese tanto que acaba de recibir hace apenas unos instantes. El Madrid que quiere aumentar la renta, lo intenta por el costado izquierdo ese Yusef que quiere trazar la diagonal, levanta la cabeza, burua al txatu, irusen bakidunak, ez du
inolako taldeak idereik aurkitu, beraz, baloia, mantxo iritsi zaio, Mikel Santosia dia, arriskua egon daiteke orain, korrika zetorren, Aimar Bikandi, baina luze bota du baloia, ez du arazorik izan, Diego Piñeiro atezainak jasotzeko, berriz ere, erasoan Real Madrid, hor dago César Palacios, Sorian jaiotakoa, baina Nafarroan esitakoa, gogoratu César Palaciosen semea dela, César Palacios Osasunan egon zen urte mordoa, eta orain Eibarren kirole zuzendari lanetan Igor Arenaza. Bai, eta Eibarren jokatzen ari nintzala, bere kontra jolastu nun, bera Osasunako kapitaina zen. Adi, barkatu, berriz ere baloia berreskuratu du Atletikek, akatxe egin du Real Madrilen atezainak, Txus Bizkaia area barruan, ez dute elkar ulertu Txusek eta Aimar Bikandik, eta arrisku aldendu du Real Madrilek, Igor. Bai, eta hori bere aurka jokatutakoa, eta oin zenbat jende dabilen, ez da? Oin kirol zuzendari lehen jokalari izan dakoa, Carbeloa, Atletico Madrid ikusten dugu bai Fernando Torres dala entrenatzailea, oseak guk talde barruan be baditugu, Julen Guerrero be Espainiako selekzioan, eta bakoitza bere bidea egiten, baina egia da, bai gero Sorian jaiotako umea dela, baina, bueno, Iruñara sentituko dana, ero ez dakit, gehi horrek ez dakizki, baina jokalari oso ona dela. Hori bai, hori badakizu. Bai. Eta gainera argi usten ari da. Bai, eskuin eskerra oso ondo mogitzen dau, presentzia dauko arian, ez dako lotxarik botatzeko baloia, eta gero taldeari jokatu eraintzen dio. Atletik berdinketaren bila, 75. minutua beteko da aurki hemen Reino de León zelaian, gogoratu oraindik denbora desente falta dela markagailua iraultzeko, Atletik saiatzen ari da, eskuinagaletik orain erasoan Aingeru Olabarrieta, erdirak eta jardezake Arabarrak, eta gutxienez jabetza mantendu du, alboko sakea izango da, talde bilbotarrarentzat. Alemu Plazaola jarriko du martxan, aldaketak iritsiko dira Atletiken, Asier Hierro eta Pello Huestamendia zelaidatuko dira, Txus Bizkai, eta ikusiko dugu orain norden bigarren jokalaria, Txus Bizkai badoa Asier Hierrori bere tokia lagata, eta Pello Huestamendia, pasaden kanporaketan Espainiako selekzioarekin zegoen, beraz ezin izan zuen jokatu Xixonen, orain ordu erdi inguru izango du bere kalitatea agerian usteko, Pello Canales joan da zelaitik, beraz aldaketa bikoitza egin du Atletikek, doble cambio en el Athletic, se han marchado Txus Bizkai y Pello Canales, han entrado en su lugar Asier Hierro y Pello Huestamendia. Orain erasoan berriz ere Atletik, saiatu da area ertzetik Pello Huestamendia, aldaketak Igor, zerbait bilatu behar du ezberdina Bitxor Jopisek, markagailua irautzeko, ezta? Bai, hori izan dugu, ez? Atletiken taldiak oso handia dela, ez diela bakarrik 11 jokalari, baizik eta 22 jokalari ditula, hor dauden guztiak parte hartu dezakete, eta ikusi ze aldaketa egiten ditugun, ezta? Asier eta Pello sartzen dira, eta horrepe, bueno, alde batetik freskotasuna, eta beste alde batetik Pello moduan baloia moitziana, ezta? Ordua berriz ere erasora Atletik, 76 minutu terdi jokatu dira dagoeneko hemen Leonen, Atletik berdinketaren bila, Aingeru Olabarrietak zelai erdira jokatu du Mikel Monterorekin, eskerrera honek bere taldekidearen bila hortxe zegoen Asier Palacios, berriz ere baloia berreskuratu du Asier Hierroren bila, hortxe basaurik darra, eta kanpora joan zaio, jaurtik eta Atletiki. Osta junda, ez da, parkatu, baina uste nun gol zela, nire gogoak eraman hau gol izango zala pentsatzera, eta egia esan oso jaurtik eta ona izan da, eta osta junda Zutoinetik kanpora, gaizka Albonigak egindako jaurtik eta hori Zutoina lamitzen junda, olako aukerakin, azten gehan berriz eta hor daukoen aukera. Importantea da aukerak itia, eta ematen du buelta eman diogula, baloi hori estaltzen, eta adi egote atzian. Jokoz kanpo ez, oso no, Mikel, eta berreltzen gehan
kontu zeuki behar dauz, beraiek espazioakin, badakigu ze motatako jokalaria dian, eta ordoa. Kontrola plaza eta Cesar Palacios badoa defentsa lanetan aingeruk, eta aingeruk, ez dia ondo ulertu hasier eta aingeru, baina, bueno, hor gaude, eta ikusten da beraiepe atezainaren jokaera horrekin zelan larritasuna ikuste duten, eta holako, bai... Atletik baloia sartzeko barkatu. Baina bai aurku behar du kontutan atzean hor Gonzalok eta Nikokin eta jende askokin heltzen da, eta oso ondo Mikel berriz ere lehen hitzein dugu zelan Cesar Palacios bigarren lineatik ariara ze ondo heltzen dan. Egia da partidu apurtzen hasia dela eta kontuz auki beharko dugula. Beraie denbora galtzea nahi izango dute, eta guk hori prezipitazioa oraindik ez bihurtzeko irabazteko nahi hori, enpatatzeko nahi horrekin. Berdinketa gol batera dago, eta bi goletara oso zaila izango zen, eta hor Peio eta Plazaolak aingeru badoa hasierren bila, baina Manu Serrano partidu guztian zehar bezala oso partidu bikaina egiten ari da, zorrotz eta argi defentsa lanetan, eta horregatu zaio gaizkaren presioa, eta badoa Mikel Aria barruan baloi hori, oso ondo Mikel, eta beraien salaian gaude, baina arriskoakin urtetzen ari dira Mikel, eta nik uste dut kontutan hartu behar dugula, ze bigarren gola sartzen bai dute, zaila izango dela erantzutia. Bai hori da, saiatzen ari da Atletik, oraindik 20 minutu ditu aurretik berdinketa lortzeko, orain nagusi markagailuan talde madrildarra, baina ondo ari da Atletik berdinketaren bila. Hala ere, orain Real Madrid erasoan eskerregaletik hortxe doa zazpitzen bakiduna Gonzalo García, erasoan korrika aria barruan sartuko da, baloia bigarren zutoinera, ez da iritsiko inor, baina azkenean aldaratzea David Jiménezek lortu du, eta Mikel Santosek baloia jaso du. El Real Madrid, que quiere marcar el segundo, quiere poner más tierra de por medio, Igor Arenaza, porque de momento no tiene nada claro en el marcador. No, incluso hemos visto actitudes del portero del Real Madrid, de Diego, que está como perdiendo el tiempo, ¿no? Pero luego vemos saliendo y mira, llega Gonzalo, paradón de Mikel Santos, y luego David Jiménez, que David Jiménez es el lateral derecho, o sea que está dentro del área rematando. Ahí vemos la potencialidad que tiene el Real Madrid, ¿no? Que a pesar de que parece que está perdiendo el tiempo, llega con el lateral derecho en el área pequeña contraria. Y bueno, pues a ver, como bien dices, todavía faltan 20 minutos buenos, y no podemos salirnos del partido fuera de juego, y a ver qué sigue. Fuera de juego acaba de señalar el asistente, cuando vemos también que va a haber más cambios en las filas del Real Madrid. De momento no conocemos la identidad de los protagonistas. Quedan todavía varios minutos para que esto termine. El Real Madrid, que sigue sin hacer ninguna permuta, este hombre Álvaro Arbeloa, que de momento ve que lo que hay le está gustando. Se preparan así dos jugadores del banquillo para ingresar en el terreno de juego. De momento ataca el Athletic. Lo hace desde la línea defensiva ese Mikel Montero, jugando con Asier Palacios. Para Gaizka Albóniga Menor, quería combinar con Aimar Vicandi. El balón que sale por la línea de banda. Posesión en todo caso para el Athletic. Saca rápido, sin tiempo que perder, a Asier Palacios, buscando a Asier Hierro. No consigue conectar el control el de Basauri, aunque se la lleva de nuevo su compañero. En este caso Gaizka Albóniga Menor cae al suelo. Hay falta finalmente sobre el jugador de Artea. Falta egin diote Bizkaitarrari. Baloia al aire Bilbotarrena izango da. Hemen errepikapena argia izan da Manuel Ángelen falta. Berandu iritsi da, Redondori egin diote falta. Eta orain Athletic berriz ere erasoan. Hor dago talde Bizkaitarra. Golaren bila. Albóniga Menor lurrera jauzi da. Falta egin diote orain bai Gaizkari. Askare atera du Athleticek. Mikel Montero
Olabarrieta, Plazaola atzera, berriz ere Ander Fernandezekin, hortxe Getxoztarrak, atzera jokatu du Mikel Santosekin, barrutik, Alboniga Menor, berriz ere Ander eta Mikel Santos, luze jo du eskerrez, atezainak, Asier Hierroren bila ez da iritsi baloira, Basauritarra, jabetza lortu dute Real Madrilekoek, baina azkenean ia Gaizka Alboniga Menorrek berreskuratu du baloia, hala ere jabetza Real Madrilena da, hortxe dago golegilea, Niko Paz atzera, baloia Gonzalori iritsi zaio, Gonzalo aurrera, Gonzalo barrutik berriz ere, Niko Paz aurkitu nahi du, lurrera Lemu Plazaola, aldaratzea Gonzalori iritsi zaio, eskeregalean zazpi zenbaki duna ondo itxi dio atea Atletiko atzerariak eta alboko sakea izango da. Talde Madrilaren alde orain aldaketak 11arekin Gerai eta 26arekin Hugo de Llanos zelairatuko dira. Hemen doa golegilea Niko Paz irudietan eta baita ere 10arekin Cesar Palaciosek partida utziko du, beraz aldaketa bikoitza, Cesar Palacios eta Niko Paz kanpora, eta Hugo de Llanos eta Gerai Barrura. Igor, jokalari baita ere arriskutsuak, Hugo de Llanos bigarren taldetik dator, Gazte mailako bigarren taldetik, baina kontuan hartu bere bi aurrelariak kendu dituela, Arbeloak. Bai, ez, bentsat esanguratsuenak zituen jokalariak kendu ditu, eta horre zerbait esan nahi dau. Orgoaz, Aingerukin, eta bai. Aingeru eskebinegaletik, eta falta argia egin diote Arabarrari, eta lehen txartela ikusiko du Txema Andresek. Asko estan ikusten jokalaria, baina beti bere tokian dauena, ez da? Zelaierriko Euskarria, eta Euskarri lanetan lana bikainiten ari dana, baina urten deu, eta oin aukera dauko falta jaurteketa honetan, ze erantzun ematen dugun. Hor saiatuko da Atletiko oraindik ordu laurden aurretik partidari buelta emateko, 75. minutuan gaude hain zuzen ere, atzetik markagailuan Atletik utxeta bat, Niko Pazen golak balio du. Baita ere aldaketa egin du Atletikek, 6 zenbakiarekin Alemu Plazaolak zelaia utzi du eta bere ordez 12arekin David Osipov zelairatu da. Barakaldoko atzelaria Alemu Plazaolaren ordez, Igor, orain faltaren ostean komentatuko dugu, falta atera du Atletikek, berriz ere aldaratzea zurigorrientzat zen, eta orain kontraerasoan Real Madrid korrika eskeregaletik ez da iritsiko inola ere zelaiatu berri den Gerai, askarrago ibili da David Osipov, eta Mikel Santosek aldendu du, berriz ere erasoan orain Atletik, ordoa Peio Huestamendia, Bilbotarrak eskerre galera zabaldu du baloia, erdirak eta etor daiteke bigarren ez da txarra, baina ez da iritsi Aimare Bikandi, berriz ere arriskua sortuz bigarren lerrotik Aimar Bikandi, Igoraren aza, saiatzen ari da Atletik, baina asmatzea falta izaten ari zaio. Bai, asmatzea falta jaku, eta uste dugu, baina bidea hori dala, baloia eukitetik eta aurrena arian egotera. Zaiatzea, erdiraketa oso urrungua zan, baina, ia Aimar heldu da baloira, eta... Kontuz berriz ere, erasoan barkatu Igor area barruan Real Madrid bigarrenaren bila, baloiak zutoina jo du, eta aldaratzea berriz ere, Real Madrid alde da, hor dago Hugo de Llanos, arriskua dago oraindik, baloia lurrera, baita ere bitaldeetako jokalariak zelaira jauzi dira, orain ez dago faltarik, berriz ere Txemak berreskuratu du baloia, eta azkenean Atletikentzat izango da, hor dago David Osipov, atzera jokatu du bere atezainarekin, Mikel Santosekin, orain luze joko du Bilbotarrak ez, azkenean berriz ere mod jokatu du David Osipovekin, honek Ander Fernandez aurkitu du, berriz ere Mikel Santos, Mikel Montero, orain presari gabe Atletik, ez da asko geratzen, baina jokaldia lasai hasi behar da atzetik, Igor. Bai, gainera eramaten gendun hori, erakutsi... Zaio baloia David Osipovi ez da ona izan kontrola, eta alboko sakea Real Madrid dagokio.
Bai, ba hori, ez, batzutan baja behar dira, tentzioa baja behar da gauzak ondo iteko, eta egia da, beraien zutoin horrek, arrisku handia izan dula, eta hori. Ezin du burua galdu, oraindik 15 minutu geratzen dira, 12 gehi deskontua, oseak nik uste dut garrantzitsua dela partiduan bertan egotea. Eta holan, elkarrekin orain gauden moduan, eta aukiko da gure aukera hori lehen ia imarreka hartu duen bezala. Hor gatoz berriz bueltan, Ordoa berriro Atletik, baina ez du lortu baloia berreskuratzea. Orduan Real Madrid da erasoan ari dena. Atzera Jeraik, hor dago Jerai eskuinera zabaldu du adi, erdiraketa lehen zutoinera, baina ondo ibili da defentsa lanetan Ander Fernandez baloia aldentzeko, Aimar Bikandi, hor dago Asier Hierro, ondo kontrolean Basauritarra, atzera Redondo kontrola egin dio Redondori, hor da Gonzalo aurrera botadu baloia, ez da zeraitik irtengo, hori ekidin du zazpi zenbakidunak, eta atzera jokatuko du Jimenez berriz ere erasora bidean, hor dago Jerai area barruan, hor da Txema, Pol Fortuny zen barkatu, bederatzi zenbakia daraman jokalariak saiakera egin du, eta Mikel Santosek baloia jaso, luze jokatu nahi zuen atezainak, ez du Asier Hierro aurkitu, berriz ere Real Madrid erasoan, hor dago barrutik Pol Fortuny, atzera Jimenezekin, barrutik berriz ere Real Madrid, orain Txema, Valentziarra jaso du baloia, Hugo de Llanos, 26arekin eskerrera zabaldu du baloia, hortxe dago Josef Enriquez. Josef Enriquezek Pello Buestamendia gainditu nahi du, Igor Arenazak jokoz kanpokoa eskatzen zuen, ez du ala adierazi epaileak, hemen Pello Buestamendia irudietan, eta aurreko jokaldiaren errepikapena, Pol Fortunyren saiakera ondo gelditu du Mikel Santosek, hobeto esan da, zutoinera joan da. Bigarrena bai gelditu du, lehena oso bortitzioan eta zutoinean jo du Mikel Santos partioan egiten ari da, eta berriz ere ondo ibili da, ere baloiak ies egin dio eta bigarrena iritsi da. Gola Real Madridek bigarrena lortu du talde madrildarrak, ja urtiketa ona zen, geldiketa ere, baina azkenean ies egin dio baloiak sorte txarra izan du Mikel Santoseko jokaldi horretan, eta bigarrena lortu du Real Madridek, 80. minutuan, bigarrena Álvaro Arbeloak zuzentzen duen taldearen txat, gola Real Madridek, Atletikek huts, Real Madridek bi, Igor Arenaza. Bueno, bai, bigarren gola, ezuk esan dezu moduan, Mikel oso suerte txarra auki du Mikel Santosek, lehengo gelditua bikaina indau, baina, gelditu horren ondoren, uste dut Ander dala, ez? Bai, bereatean sartu da Anderrek baloia, bai. Ander dala, bereatean, zailtasun horretan, bai. Urtiketa ona zen, David Jimenezek egindakoa, berriz ere David Jimenez erasora. Ikusi, bai, hori izan dugu, ez? Ze handia dian Real Madrideko taldiak laterala beti besten aria barruan daukozunean, ez? Zure aria barruan daukozunean oso zaila da hori defendatzia, bueno, suerte dute gol horretan, eta jarraitu behar dugu, importantea da buruarekin jolaztea eta behintzat partiduak duintasunez amaitzea. Denbora dau, lehenengo gol bat sartu behar dugu partiduan sartzeko, eta bai, aldaketa gehiago egin ditu orain bitxore Jopisek, Ander Ibai Bark sartu da, Aingeruola Barrietaren tokian, erreakzioaren bila, 8 minutu eskaz falta dira partida amaitzeko, oso saia jarri da markagailuari buelta ematea, baina azken unera arte saiatu behar dugu, Igor, hemen ez da inore errendituko eta Atletikoko jokalariak inola ere ez. Batipak gure filosofiaren barruan doelako eta gure zenaren parte dalako, ez? Guk ez dutziko partido bat borrokatu gabe eta espero dugu holan izatea. Egia da, Madridek kriston taldea dela, baina bigarren zati honetan gu hobiak izaten ari ginean, eta bueno, erdiraketa hortan ere ez dugu partida botatzeko aukerarik izan, baina hor, beraien arian egonda, aber zelan lortu aldoun bintzat aukeraren batero sortzia. Aukerara bat sortzen badeu, igual partioan sartu gaitezke, eta egia da fizikoki
lan handia egiten ari garela. Nik uste dut zelaia be ez dauela hain gogor eta orduan labantzen dira eta horrepe eraintzen digu fizikoki itia bultzada pixa da handia hua eta Orgoaz, eskuinagaletik epeio Huestamendiak, ere abarrura sartu da Bilbotarra, berriz ere baloia David Osipofi jauzi zaio, hortxe dago Arredondo barrutik, Asier Hierroren bila, ez du 18 zenbakidunak bere egitasmoa lortu eta Real Madrilek arrisku aldendu du, ala ere berriz ere Mikel Monterok berreskuratu du jabetza, hor dago kapitaina Gonzaloren aurrean, atzera jokatuko du Arredondorekin, Arredondo hasiko da atzetik, hori ere adierazgarria da, erdiralariak atzera joaten dira jokaldiak hasteko igor, hori garrantzitsua da, maila hauetan jokalariek hainbat aukera eskaintzea teknikariei. Bai, egia esan, atletik taktikamente oso partido ona iten dabil, eta defensiboki ona indau. Gauza da, beraiek dutela jokalariak oso askarrak eta hori kontrastaratzea oso zaila, baina ikusten dozu eta baloia mobitzen duen momentuan ondo mobitzen du. Berriz sartzen da David Barrura eta ikusi hor daukou. Hor dator beste aukera bat, Eskerregaletik, erdiraketa Zelazioseko nada, lehen zutonean Asier Hierro! Que rematea ona izan da, baina ondo kokatuta zegoen Diego Piñeiro atezaina, aukera ona izan du Atletikek partidan berriz ere sartzeko, azken 5 minutuetan hemen errepikapena, ondo iritsi da Eskerregaletik, eta jokaldiaren irakurketa ona egin du Asier Hierrok, errematea ere ona zen, baina baita ere Diego Piñeiroren galdiriketa ona izan da, bere zutoinean zegoen, eta ondo ibili da hori betik gola ekirinez, Igor. Bai, Asierrek oso jogaldi ona indu, lehenko kontrolakin ja orientauta utzi du rematerako eta gero eskerkada ona eman dio. Baina bueno, atezainak ere jolasten du eta egia esan bere lana oso ondo indu, Diego Piñeiro atezainak. Hor gaude, eskatzen dugu aukiti aukerak aukiten ari gira, baina bueno, bebai pentsa behar dugu Madria dela eta gaizkari falta pitatu diote. Eta hori, baina, bueno, jarraitu behar dugu. 5 minutu gehi deskontua falta da. Eta aukerak aukiten baditugu goletik gertu egongo gea. Eta hauren aria inguruan ari bagera, bebai goletik gertuago egongo gea. Badoa Pol oso parte eta gehiago Real Madrilen, badoa Pol Fortuny, bere ordez Mesonero sarela iratu da, eta baita ere Gonzalo García Torres kendu du Álvaro Arbeloak, eta bere ordez, 27arekin Álvaro Ginés, beste aurrelari bat, arrobikoa, bigarren taldekoa, gazteen mailakoa, baita ere minutuak ematen Álvaro Arbeloak gazteenei, gazteak denak dira, Igor, batzuk besteak baino gehiago, baina minutuak gazteentzat, hori ere garrantzitsua da, bere formakuntzan jokalarientzat. Bai, oso garrantzitsua da, nik uste dut guk Julen Guerrero moduko talento bat geuken, orduan Bilbao Athleticera juten zen, orduan moduko jokalariak geuken aukera jolasteko goian, eta beraiekin kontatzea prozesu horretan oso garrantzitsua da. Lehen egin diazu galdera bat, eta ni goratzen dut 91-92 urtean jolastu zutenetetik, zeudela Jonander Lanbea bat, ero Mikel Cortina bat, ero Txutxi bat, ero Aitor Karanka bat, Gontzal Suárez bat, Aitor Egun bat, Gorka Bidarrazaga bat, Julen Guerrero bat, horiek danak debutatu zuten gure lehengo taldiakin. Posible balitz eta garai honetakoak hainbeste debutatzen badute, zer ondo indoen seinale, eta gero ikusi Julen Guerrero izan dan guretzako, ero Aitor Karanka base izan dan futbol munduaren zat, Osea, gauza hori epe garrantzitsua diela, biharko jokalariak hauek izan behar dutela. Eta gainera beste asko gero profesional mailan ibili ginela, atletiketek baina bueno. Hori da helburua.
Eta azken minutu hauetan Athletic saiatuko da gutxienez berdinketaren bila joaten. Hor dago Asier Hierro, ahí está Asier Hierro, ha tenido una magnífica ocasión, el dorsal número 9 para recortar diferencias. De momento la renta que tiene el conjunto merengue es amplia, 0-2 favorable al conjunto madrileño, pero el Athletic no se rinde. Esetxi mutilak azken erarte burrokatu behar da. Hau da Athleticen filosofia eta agerian usten ari dira gazte hauek. 2 minutu besterik ez dira falta 80. izteko, Arauzkoak bukatuko dira, baina Athleticek bere gola nahi du. Lehen eta zergaitik ez bigarrena ordoa haren bila David Arredondo, eskerrera jokatu du Mikel Monterorekin, hor kapitainak berriz ere Arredondori bueltatu dio jabetza, berriz ere Mikel Monterok bere arerioaren zelaira iritsi da. Hor dago Aimar Bikandirekin, eskerrera jokatu du Aser Palaciosek, eta bigarren zutoinera, baina ez da iritsi. Pena izan da Peio Huestamerindiaren kontrol hori, ez da iritsi bilbotarra bigarren zutoinean, orain eskerrak emanez bere taldekideari. No ha llegado por muy poco Peio Huestamendia, entraba solo desde segunda línea. Cuando vemos a los jugadores del Real Madrid en el banquillo, tienen muy cerca la victoria y su presencia en la gran final del próximo sábado, recordemos 4:30 de la tarde, en este mismo recinto, el Reino de León, ante el vencedor del Deportivo de La Coruña, Unión Deportiva Almería, que se disputa a partir de las 8 de la tarde. Azken minutuan murgildu gara dagoeneko luze jodu Diego Piñeiro atezainak, bere aurrelarien bila ala ere Mikel Monterok urrundu eta berriz ere Osipofek gora. Barakaldoko atzelariak Asier Hierro aukitu nahi du, Aimar Bikandiren saltoa ona izan da kontrola Athleticek, gola nahi du. Hor dago Gaizka Alboniga menor eskerretik, kontrola kies egin dio ala ere, ez da irten baloia zelaitik, baina tokia irabazi dio atzelariak eta gainera arriskua aldentzea lortu du ala ere, aldaratzea Arredondori jauzi zaio. Hor dago 18 zenbakiduna área barruan, se quiere marchar de 3 a Redondo, no lo consigue, la pelota le llega mansa a los dominios de Diego Piñeiro, que atrapa ahora la pelota ante la tímida presión de Asier Hierro. Últimos segundos del tiempo reglamentario, vamos a tener 4 de añadido, nos iremos por lo tanto hasta el 94, lau minutu gehiago jokatuko dira hemen Reino de León zelaian, eta gauzak asko aldatzen ez badira gizonen taldeak, Álvaro Arbeloaren taldeak, garaipena lortuko du hirugarrenaren bila, doa bere taldea, eskuin hegaletik arean sartu da, eta ateko sakea adierazi du Cueto Amigo epaileak. Real Madridek Igor partida praktikoa egin du, lehen zatian agian nagusi, baina Athleticek minutu honak jokatu ditu bigarren zatiaren hastapenean, eta hor hobeto zegoenean taldea, hor iritsi lehen gola, eta gero ja bigarrenak ia dena erabakita utzi du. Bai, nik uste dut bada Asier. Bai, badoa Asier Hierro, berriz ere erdirak eta ez da iritsi Aimar Bikandi, Athleticek gola nahi du Igoraren aza, baina oraindik ez da iritsi. Ez hori da, egia esan gu lehenengo zatia igual Real Madrid izan da, aukerak euki dituzte, eta heldu geha atzen aldira utz eta utzakin, bigarren zatian gu hobeto ginela, bere handitasun erakutsi du Real Madridak eta gol bat sartu digu hortik aurrera, nahi eta ezin bat izan da, eta gainera bigarren golakin hor gabiltza. Ematen du aukeraren batero beste gabiltzala eukiten, baina egia esan atera ez du. Hala ere, Igora arro egoteko moduko partida eta txapelketa egin du Athleticek. Mikel baina, hitz egin du jokalarien askundeetaz, eta nik uste dut hau dela askunderik onena Real Madridan kontra, zelai neutro baten jolastia, eta borroka parekatu baten. Ikusi dugu, orain dela gutxi eman digute zelan da, Real Madriden eserlekutan zelan zeuden, eta inorrez zeuden ospatzen, edo inorrez zeuden. Haientzat ez da inberezia, oso ohituta daude tituluak irabazten, Real Madridek adibidez 14 garaikur ditu, Barçak 18, guk 9, hirugarrenak gara sailkapen nagusian, baina egia da Real Madridek eta Bartzelonak
gehiago nagusi direla maila guztietan eta lehen mailan ere, hori ageria da. Baina gero gu gatoz. Gero gu gatoz. Eta gu gatoz gure filosofiakin, gure indarrarekin, gure nortasun berezi horrekin, eta hor gaude buruz buru jolasten Real Madriden baten aurka. Bien artean Real Madridak eta Atletikek ia 50 final jolastu dute. 71tik 50 ez dago txarto. Bien artean orduan oso garrantzitsua da. Adi barkatu Igor, hirugarrenaren bila talde madrildarra erabakita dago guztiz partida, baina ondo aritu da Atletikeko defentsa gola ekiditeko eta orain kontraerasoan ateratzeko ordoa Osipov, baita ere txartela ikusi du Gaizka Alboniga menorrek aurreko jokaldian, luze jokatu nahi zuen Osipovek Ander Ibai Barkekin, Gernikarrak ez du kontrola egitea lortu, eta Real Madridek lortu du bere gain jabetza, hor dago De Llanos lurrera, ez da faltarik egon epaiaren iritziz, eta partida bukatzeko zorian dago, 30 segundu besterik ez dira falta, 84. iristeko, beraz azkena izango du Atletikek, baina ez dauka denbora lagarregirik areara iristeko, luze jo du, da Mikel Monterok Gaizka Alboniga menorren bila, baina Real Madriden atzelariek arrisku aldendu dute, partida bukatuko da aurki, orain epaiak amaiera adierazi du Atletikek galdu egin du Gazteen mailako kopako lehen finalerdiala ere txalotzekoa da Bitxore Jopisen mutilek egindako lana hemen Bitxor Jopis eta Álvaro Arbeloa elkarri besarkada ematen, Igorren Aza esaten dugun moduan eta berriz ere errepikatu behar da lana itzela izan dela. Bai, zoriontzekoa bakarri da, gure gaztei eman duten guztiagatik eta jarreragatik, ez? Bi uzoa zenian galtzen igual papela galdu aldituzu, baina erakutsi dugu bortan zer gehan Atletik, ez? Irabazi digute, onartzen du irabazi digutela, eskua ematen dio, eta gero ja analizatuko dugu, baina zoriontzekoa eta arro sentitzekoa, ez? Atzenean beti gabiz berdina zaten, begia da, Mikel, baina Real Madrid handi baten aurka gabiltz jolasten, eta gure gazteak hor egotea, eta gure zaletuak animatzen jarraitzea horrepe asko erakusten dau. Asko erakusten dau zer gehan, desberdinak gea, eta jarraituko dugu desberdinak izaten, eta jarraituko dugu hauen aurka partidu alik eta gehien jolasten. Se saludan los protagonistas de ambos equipos, hemos visto también al público como siempre representando al Athletic allá donde va. Lo importante, una de las cosas más importantes también es la deportividad, como comentábamos en la anterior eliminatoria entre Sporting de Gijón y Athletic Club, hay que saber ganar, hay que saber perder y efectivamente lo están demostrando todos los jugadores y es como debe ser así, se acercan a agradecer el apoyo de los aficionados, badoaz beraz jokalariak salei berean animoak eskertzera guk ere Igorraren Azari eskertuko diogu gurekin egoteagatik, eskerrik asko benetan eta ez dadila azkena izan, badakizu hau zure etxea dela. Jo, plazerra izan da, gaizki izana parkatu, saiatu geha ondo iten, pixkat urduritasunak igual mantendu nau urdure egon naizela, baina bueno, ikasiten da gauza guztietatik eta eskertzen dut gazten partido honetan hain posik egotia, ikusten dan azkenengo imagina dialako bi taldiak bere zaletuei eskerrak ematen partido bateatik, ez? Emaitza, batek irabazi behar du, Madriak irabazi du, zorionak, eta hemendik aurrera, baso nahi dozunean, hemen egongo naiz, Mikeltxo. Hori da, hemen egongo gara berriz ere, ziur ez dela azkenengo aldia, ez dugu gozatu emaitzarekin, baina arratsalde ederra igaro dugu hemen Athletic Cluben eta Real Madridin arteko norgehiagoka politau bizitzen, azkenean utxetabikoa izan da emaitza, Real Madrid final handiera iritsi da, Atletik bidean gelditu da, hau izan da guztia Reino de León zelaitik, eskerrik asko, eta hurrengora arte agur!